Batu nahi dugu. Maialen zuen izena, 32 urte, Gasteiztarra. Haurdun zegoen bere bikotekide ohiak erail zuenean, eta logelan 3 urteko haien alaba ere bazegoen. Ezin ahantzi beraz, kasu honetan indarkeria patriarkalak hainbat dimentsio izaten dituela, umeen kontrako violentzia hain zuzen ere. Beraien bizitzetan, indarkeria egoerak bizi dituzten umeak horren zuzeneko jasotzaileak dira. Kasu hau, indarkeria horren egoera latzenetarikoa izan da, eta Maialen ez ezik, bere umea ere indarkeria matxistaren zuzeneko biktima da. Maialen, orain dela gutxi arte, Valentzian bizi zen, eta bertan muturreko arriskuko biktima gisa katalogatuta zegoen. Eta haren hiltzaileak berarekiko urruntza agindua zuen ezarrita. Hala ere, antza denez, Euskal Herrira bueltatu zenean, joan den astean ertzaintzak arrisku kategoria, oinarrizko kategoriara jaitsi zion. Honen aurrean, epaitegiari eta ertzaintzari zergaitik Maialeni muturreko arriskuko biktima kategoria ez zioten onartu argitu dezatela eskatzen diogu. Beste behin ere, agerian geratzen dira haien mugak eta indarkeria matxistarekin behingoz amaitzeko estrategia integral oso baten falta dutela. Jarraitzeko, lehenik eta behin gure samina. Eta elkartasuna adierazi nahi diogu Maialenen familia eta lagunei. Baina honekin batera, naskatuta gaudela, ozen aldarrikatu nahi dugu. Indarkeria matxista ahalbideratzen duten jarrera konplize guztiekin amaitzea eta erasotzaileei aurre egitea jendarte osoaren ardura izan behar du. Bada garaia beraz, aurrera urrats handiagoak emateko, norabide horretan, eta bakoitzak bere esparrutik dagokion ardura har dezan. Indarkeria matxistak ez duelako etenik izango, gizartea egituratzen duen matxismoarekin amaitu arte. Mugimendu feministatik, indarkeriarik gabeko bizitza bat izateko eskubidea aldarrikatzen jarraituko dugu. Naskatuta eta batzuetan nekatuta egon arren, badakigu borrokatzen eta kalera irteten jarraitzea besterik ez dugula. Ozen esaten dugu, feminismoaren bidea dela soilik gizartea errotik aldatuko duen bidea. Autodefentsarako deia egiten dugu. Feministak batu behar gara gizartea errotik aldatzeko. Bizitza bizigarrien aldeko apustu erradikal bat egiten dugu indarkeriarik, arrazekeriarik eta gorrotorik gabe. Aski da, erailketa matxistarik ez, gora borroka feminista. Gora!